Joseba Aramuru Ganzara naiz. Ordiziako hautagaia alkatetzarako EAJ-PNU-ren eskutik. Gure herria herri dinamikoa da Ordizia, baina azkeneko 4 urte hauetan geldi aldi batean egon gara murgilduta. Hau da, proiektu garrantzitsuenak geldirik daude. Horregatik aurkezten naiz alkategai bezala. Ordizia pizteko, arazoak konpontzeko eta auzoak berritzeko, adineko pertsonak zaintzeko, ekonomia eta lanpostuak sortzeko, lana, gertutasuna eta norabide argi bat. Denok aurrera egiteko. Aurrera Ordizia!